Kaixo, pinguino enperadorea naiz. Zelanda berrian jaio nintzen, aitak nire arrautza 2 hilabetez euren sabeleko poltsatxoan errun ondoren. Bitartean, amatxo, abia utzi eta arrantzara joan zen janari bila. Horrela, pinguino enperadore handia bilakatu nintzen. Itsas hegaztia naiz. Hau da, lumak eta hegalak ditut. Hala ere, ezin dut hegan egin. Baina uretan bizitzeko egokitua nagoenez, igerilari azkarra naiz. Nire hegalak urpean igeri egiteko balio didate. Lehorrean berriz, nahiko traketxa naiz, dilindalan moduan ibiliz. Gutxi gora bera, nire bizitzaren erdia lehorrean ematen dut, eta beste erdia itsasoan. Luma zuri beltzak ditut, moko sendoa eta izatxa motza. Hankak motzak ditut, sabel azpian, uretan hobeto mugitzeko. Nire familian 18 espezie ezberdin daude. Eta gure tamaina ere ezberdina da. Gu gara pinguino handienak, pinguino enperadoreak. Espezierik txikienak berriz, esne botila baten tamaina eta pisu adina du. Pinguino gehienek kril, arrain eta txipiroiak jaten ditugu. Batzuk planktona ere jaten dute. Oso animalia taldekoiak gara. Batez ere, hego hemisferioan bizi gara, baina zergatik ez dago pinguinorik ipar poloan? Gure jatorria Australia eta Zelanda berria inguruan izan zen. Zabaltzen joan ginen enean, gure gorputza inguru epeletan bizitzeko moldatu behar izan genuen. Orokorrean, pinguino txikienak gune beroetan bizi dira, eta gu handienak gune hotzetan bizi ohi gara. Baina Ekuadorera iritsi eta inoiz ez gara ausartu ipar hemisferiotik bidai egitera. Beno urpean igerira noa orain. Agur! Ikusi duzu noizbait pinguino bat? Eta zein gustatzen zaizu gehien? Pinguino txiki ekuatorialak? Edo pinguino handi antartikoak? Hurrengora arte? Agur! Ei, lanperna musua ez da pinguino espezie bat. What? Biak ederrak badira ere. Benetan ez nekien.